Jon Erguin beasaindarra izan zen garaie Banagako frogan. Denboraldi batez mendiduatroiak alde batera utzi ostean indar berrituta bueltatu da eta bakarkako frogan gaientzea lortu zuen. Bigarren postuan beste goierritar bat ere izan genuen, Josu Urrestarazu. Bueno, egia esan uste baino beto. Inorrek ez jakiten konfinamentu eta gero nola sentitzen den bat, kompetizioa buelta hortan. Ibili geha, geldik ez gara egon. Eta azeratio hasi gara hori, mendiko terrenoa, zorrikako azan gure terrenoa, eskutu dugu azeratio. Aurrera egin dugu eta hor margen politia hartu dugu bizikletan pixkatoen kogea egiten dugula. Bentaja horrein azalteko. Estutu dugu, bukaeran gertu etorri da hirugarrena, baina bueno, bigarren ekia lortu dut eta oso gustora. Neurrik ikusten da ondo babestu jola, maskariak, higiene kontuk, orduan gustora bateko gare kompetizio buelta hontan.